Grabatzen ari garen unean, gaueko 9:00 izateko 3 minutu falta diren honetan, gaur Labastidako pilotalekuan, Peña bigarrenak eta Larrazabalek jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko Baikoren lehen aurrekanporaketaren analisia egingo dugu. Peña bigarrena zen favorito eta pronostikoak bete egin ditu tolosarrak. 22-9 irabazi dio Iker Larrazabali eta hasieratik bukaerara nagusi izan dela esan daiteke. Gogoratuko dugu ez batak eta ez besteak ez dutela inoiz buruzburukoa euren espezialitate izan eta partida ikusgarria ere ez da izan, tanto politak izan dira, baina orokorrean behar bada galdutako gehixeago izan direla esan daiteke egindakoak baino. Hasiera oso ongi ikusi dugu batez ere Jonander Peña sakatzen astetik, egia esan oso ongi fin ikusi dugu azpitik sakatzen. Larrazabale gainera nahasi egiten zionez errestoa, tarteka horixe, tarteka botera jartzen zen, tarteka airera, eta hor pixka bat Peña erdibidean geratu da, baina hain sake ona dauka Jonander Peñak, horri ere aurre egiten jakin duela eta horren ondorioz eta aurrean pilota bizi ibiliz eta Larrazabali erasorako aukerarik eman gabe edo aukera garbirik behintzat eman gabe 4-0 ipini da aurretik. Gero ordea Larrazabalek tanto bat egin du eta hor atera duen pilotarekin batez ere sakearen bitartez min handia egin du. Peñak aire zongi erantzuten zion, baina gero Larrazabalek badakigu sekulako takatekoak ematen dizkio, boleaz ere handiak ematen dizkio eta horrek Peñari min egin dio hasieran eta batez ere Larrazabal Peña baino pilotari luzeagoa denez hor pare bat buruia buruz gain pasa dizkio eta hor launa ipini da. Hala ere, gero Peñak sakea berriz ere hartu du eta hor asko jaitsi da Larrazabal eta hortxe egondan norgehiagokaren gakoa sake asko eraman gabe utzi ditu amurrioarrak, lehen da biziko etenaldira 12:05 emaitzarekin joan dira, eta horixe izan da gakoa. Alde batetik Peñak ongi sakatzen jarraitu duela, frontiserdia bikain bilatu du, eta gero gainera ezkerrormarekin eta ezkerrormaren irteera hori baliatuta fin ibili da Jonander Peña, baina Iker Larrazabalek ere eraman beharreko sake batzuk behar bada eraman gabe utzi ditu eta horrek asko kondenatu du amurrioarra eta tolosarari zalantzari gabe lasaitu ederra eman dio. Gainera aurrean ongi ikusi dugu Jonander Peña batez ere mozten, naiz eta ezpilotari oso luzea izan pare bat edo pasadizkio buruz gain, eta partida fina egin du Jonander Peñak. Gerora Larrazabalek pixka bat jada partida galdutzat edo ikusi duenean pixka bat arriskatu du gehixeago Ormabikoren bat edo beste, baina jada berandu zen ordurako erreakziorako 18:09 iritsi dira bigarren etenaldira eta azkenerako 22:09 jaun eta jabe izan da Jonander Peña eta honen bestez astearteko zozketan izango da Tolosako pilotaria. Iker Larrazabalek pentsatzen dugu promozio mailan jokatuko duela eta ea ze maila ematen duen hor, inoiz ez da buruzburukoa bere espezialitatea izan, baina batek daki. Hauxe izan da beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!